Kaixo, ongi etorria, orain zenbakiak biderkagaietan nola deskonposatzen diran ikusiko dugu. Hartu dezagun lehenengoa, 24. Eta esaten badigute, 24 bi biderkagaietan deskonposatu ezaztu. Orduan, entezakegu 6 bider 4. Edo, 3 deskonposatu. Entezakegu 2 bider 3 bider 4. Hemen, bitan dago deskonposatua, eta hemen, hiru zenbakitan dago deskonposatuta. Hoi da, galdera mota bat. Baina beste bat da, eta nagusia, eta guretzako importanteagoa, esaten digutenean deskonposatzeko, baina biderkagai lehenetan. Beraz, lehenatean baldin bada, deitzen baita ere, faktorizazioa. Lehenak, gogorat dezagun, diala, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, eta horrela jarraitzen du. Orduan, hasi gaitezen lehenengoarekin, 24. Orduan, hartzen dugu 24, eta esaten dugu. Biarekin deskonposatu daiteke, bikoitia delako, bai, horrengo dugu, biarekin. Hemen, zerrenda honetan jartzen dira lehenak. Zenbaki hauek. Bikin, 24, zati 2, 12. Bikoitia alda, bai, beraz zati 2 berriro. 6. Bikoitia alda, bai, zati 2 berriro. 3. Orain, bikin ez dugu probatu behar, bezik 3arekin zati 3, eta bat, bukatu da. Horrek esan nahi du, 24 deskonposatzerakoan gelditzen zaigula. 2 bider 2, bider 2, bider 3, bider 3. Eta hau izango litzake deskonposatzea biderkagai lehenetan. Edo faktorizazioa. Hurrengoa, 11. 11, ez deskonposatzen, kontuatu behar lehena dela, beraz ezin da deskonposatu. Gelditzen zaigu 11 osorik. Orduan, lehenak ezin dira deskonposatu. Bakarrik, zenbaki konposatuak direnak. 122. 122, galdetuko dugu beti bezala, biarekin egin daiteke. Biarekin daiteke, bai, bikoitia delako. Zati 2. 122, zati 2, buruz jakiko dezute ez da, edo bestela zatiketa bat egin behar da. 76 ateratzen da. 76, bikoitia da, bai, zati 2 dezakegu. 76, zati 2, 33. 33, ezin da biarekin egin, horren, bagoaz urrengora, 3arekin. 33, zati 3, posible da, 11 gelditzen zaigu, eta hemen dugu ja lehena. 11arekin, bat. Eta bukatu dugu. Orduan, 122, izango litzake, 2 bider 2, bider 2, bider 3, bider 11. Eta hola, dugu beste bat, deskonposatua zenbaki lehenetan. Biderkagai lehenetan, edo faktorizazioa. Eta azkena, hemen dugu, 1260. 1260, hasiko gara. Biarekin lehenengo. Orduan, nola, bikoitiaren egin dezakegu zati 2. Kaso honetan, egin behar dugu, edo zatiketa, edo buruz. Kaso honetan, nik egingo dugu. 1260 zati 2, 6, 0, gesten dugu 6, 3, 3 bider 2, 6, 0, gesten dugu 0, 6, 0. Orduan da, 650. Ikusten ez bezala, bikoitza jartzen badugu, 3 bider 2, 6 bider 2 atatzen zaigu. Hurrengoa, bikoiti alda, bai, beraz zati 2 behar dugu. Jarraituko dugu honekin, zati 2. Ingo dugu, 2 bider 3, 6, bana, bat, bost. Beraz, 315. Galdera da. Hau orain bikoiti alda, ez. Ez bada bikoitia, probatu ezagun hurrengoarekin, 3arekin. 3aren multiplo alda, gogoratu zaitezte, batu behar dira zifrak. 3 gehi bat lau, gehi bat, gehi bost, bederatzi. Bederatzi bada 3ren multiploa, orduan zati 3 egingo dugu. Kaso honetan, iritsi geranean, hasiko gera ja pixkat buruz egiten, 3 zati 3 bat, eta 15 zati 3, bost. Bost, orduan, 105. Jarrai bezagun. 3arekin probatu behar dugu, ze bia jaz datatzen, 3arekin zifra batuko ditugu, bat gehi bost, 6.
iruren multiploa da orduan. Orduan, berriro, irukin egingo dugu. Orduan, izango da, 105, zati iru. Orduan, hartuko dugu, iru bider iru bederatzi, eta bost bider iru, 15. 35. Jarrai dezagun, iruarekin. Iru gehi bost, 8. Ez da iruaren multiploa. Jarrai, urrengoa bostekin. Bostean bukatzen delako, egin zati bost. 35, zati bost, 7. Eta 7 lehena da. Iken dugu zati 7, eta atatzen da bat. Eta bukatu dugu. Orduan, engo dugu. 1260 berdin. Bi bider bi. Bi ber bi. Iru bider iru. Iru ber bi. Bider bost. Bider 7. Eta hola, izango izateke, zenbaki honen deskomposizioa. Bueno ba, ondo izan, beste tartea agur.